Kaixo, gu Enia Garoa Jokin Lorena eta Maialen gea eta Penta taldea osatzen dugu, eta gaurko honetan Aura aplikazioan azken emaitza azalduko dizuegu. Bueno, nik usteet denak nahiko klaro daukeula azken urtetan kirolarekiko obsesioa muturreraino eraman dela, eta gaur egun gerozta zailagoa dela kirola eta osasunen arteko oreka mantentzea. Gu honen ingurun pixkat gogoeta bat iten hasi ginen, eta kontu hau ginen 2008ko martxoaren 15ean tasak igo intziela kirolarekiko obsesioa zeuketen pertsonana. Zehazki hau, data hau da, ez dakitak horratzeaten, baino 40 alin sartu ginen momentu hoi. Nik usteet jende asko gertutik bizi izan deula arazo hoi, azkenen kuarentenan sartu ginenen, burutik hasi zegulako pasatzen, potolotu ingo genula, hainbeste denbora etxen sartu eta ez erringabe, eta azkenen jende asko hasi ginen kirola egiten, baino modu obsesibo baten eta batere osasuntxu ezan momentu baten. Orduan, guri aplikazioa proiektu hau aurkeztu zigutenen, ikusi genuen personas hoien barrun zerela kirolarik 100 personasak, zehazki amenorrea kasoa eukizon bat zeon, eta interesa deitu zigun. Zehazkenen gure hemen talden garen 3 pertsonak bai euki deula obsesioi kirolakin, eta oso gertutik harrapau digun arazo bada, bai gure kasun eta bai gertutik bizi izan deulako. Adibidez nire kasun oso lagunmin badauket amenorrea kaso bat bizi izan zona, eta medikuk esan zion, ez balin bazon bere kirolarekiko obsesioi mozten, etorkizun baten ezingo zitula umek euki. Zorionez hortik atea inda, baina bada konstiente gea pertsona askok ez duela lortu hortik ateatzen, eta naiz eta momentu bat iritsi hortik ateatzen zehala berez beti aldaeon rekaida bat, eta irutzen zaigu badala zehoze arazon bat oso presente daula gure ingurun, soziedaden eta aldau beharreko zerbait dela. Uste dugu arazo honen eragila handienetako bat sare sozialak izan zirela. Azkenin, kuarentenan sare sozialak bai izan ziren gure artean konektatzeko modu bat irtenbide bat, min ere bai egun bukaeran akitzen ginen burua horrelako irudiz bete eta nahi gabe exigitzen ginen gure bururi, hola egotia, eta kirol gehiago egitea, eta azkenin kirol hori modu ez osasuntsu batean, ze nahi genitun lortu helburu hauek alik eta azkarren, eta kirolarekiko obsesio batera haietu ginen, hola egoteko, eta azkenin hori da ez duguna nahi, eta horregatik sortu dugu Aura, aplikazio honeri esker, horrelako kasuak saiesten lagunduko digu, eta kirola modu osasuntsu eta ez obsesibo batean lagunduko digun aplikazio bat diseinatu dugu, errato guztia kontutan izango duna gure hilekoaren, hilekoa ez, gure ziklo menstrualak edo gure ziklo hormonalak kontutan edukiko duena, eta bultzatuko duna osasuna eta deskantsua. Nola egingo dugu hori? Lehenik eta behin, erloju batera konektatuta egonen gara, eta erloju horrek momentu oro gure datuak hartuko ditu, eta gure gorputzaren berri izanen du momentu guztitan, eta informazio zehatza emango digu. Gero, deskantsatzen lagunduko digu, hau da gure helburu printzipala, aplikazioaren helburu printzipala, gure gorputza hobeto entzuten lagunduko diguten aholkuak emango dizkigute, eta azkenik deskantsatzera nola animatuko digu oparien bitartez edo aholkoen bitartez. Aplikazioan sartzen zaren bezain pronto, honek egiten dizkizu hainbat galdera, honek bermatu egiten du jarraipen pertsonalizatuago bat aplikazioa eta klientearekiko, eta baita ere guk informazio espezifiko batzuk jasotzea eta horren inguruan edo horrekiko lan egitea. Gero, amaitzen dituzunean galdera hauek, aurkituko duzun gure dashboardan, gure sarrako pantalla. Bertan ikusten ditugu edo ikusi alditu, beriztua ditu 3 atal. Lehenik eta behin daukagu gure pertsonaia, gure maskota, Pentita.
zure energia mailaren arabera, honek itxura bat izango du ala beste bat, eta era batean horrek bermatu egiten du gure klientearekiko empatizazio maila altuago bat jasotzea eta honek aplikazioa gertuago sentitzea. Honekin jarraitzeko daukagu esaldi bat, honek da egiten du valorazio bat, adibidez, hoy en tu energía está bajita y eso está bien, pero tu cuerpo pide suavidad, no rendimiento. Escúchalo, estás haciendo lo correcto. Da esaldi motivazional bat, adierazten dizu pixka bat zure egoera, eta kokatzen zaitu pixka bat egunean, eta zer egin behar duzun, edo nola aurkitzen zaren. Eta amaitzeko ditugu azkenengo atala, eta honek egiten du informazioaren sintetizazio bat, gu jakiteko pixka bat gainetik, nondik atera egin duen pentitak informazio hori, eta zeren arabera adierazten digun aurreko bidatu hauek. Eta jarraitzeko daukagu hilekoaren erregistroa. Hemen aurkitzen ditugun atalak horrengoak dira. Dira kalendario bat, bertan erregistratu aldugu gure ziklo menstrualaren ze egoeratan aurkitzen garen, eta ikusia ditugu gure ziklo menstrualeko ze egoeretara hurbiltzen garen. Baita ere egin alda honen erregistro pertsonalizatu bat, hileko aurratu bazaizu, atzeratu bazaizu, dana dalakoa, eta gero aurkituko ditugu bi apartadu, menstruazio eta ejerzizio, eta bertan agertuko dira datu ezberdinak klienteak edo erabiltzaileak bere informazioa erregistratzeko. Bere egoera, nola sentitzen den, zenbat kirol egin duen, eta horrelako informazioa. Baita, errekuperazio atal bat sortu genuen, non esaldi bat agertuko den pertsonak zehazki nola dagoen egunean zehar jakiteko, eta horrek gertutasun bat adierazten du, eta honekin lagunduta bideo bat joango da, non emango dizun egunean aholku bat, jakiteko zuk nola deskantzatu behar duzun, eta zure gorputza hobeto errekuperatzeko. Hala ere, pertsona geroz eta informazio zehatzago nahi baldin badu, hemen ikusi dezake zenbat ordu egin dituen lo, edo euki dituen lo motak eta horrelako gauzak, baita ikusi dezake egunean zehar euki duen energia maila, eta momentu bakoitzean euki duen gastu energikoa. Eta hau izango da pixkat resumen txiki bat, eta oso bizual eta grafikoki adierazita. Eta hala ere, pertsona hauek nahi baldin badute informazio askoz zehatzagoa, chat virtual bat sortu dugu, eta hemen galdera batzuk egin dezake, behar dituenak, aplikazioak eman ez dion atal hori emateko eta bere funtzioa betetzeko, eta hemen pentitarekin hitz egin dezake. Eta, nola motibatu dezakegu erabiltzaile hauek beraien objektiboak eta lanketa egiteko? Bi atal hauen bitartez, perfilan barruan eukiko ditugu insignien atala eta gordetako atalan. Orduan, insigniatan ikusi duzuen bezala, azkenin Lorenak aipatu duen bezala, opariz moduan edo sari moduan nahi dugu lorpen horiei pixka bat sustapen bat ematia eta pertsonarekiko ere lorpen edo progresio hori nabaritzea ez. Horregatik egin ditugu honako ikonoak edo insigniak, daude nibeleka bereizita, azkenin lortzeko alikta insignia gehien, nivel gehien, eta lortzeko azkenin aplikazioen helburua. Eta gero eukiko genuke, goiko atalean, eguneko erronka, ingo dizula, insignia hori lortzeko, sustapen txiki bat, reto txikiekin eginez. Eta gero eukiko genuke beste atala izango zela adituen bideoak, nahi dugula,
hasierako pantailan eta bai hemen, eukiko dugu opzioa beste gure referenteak edo gordetzeko, azken eukiko dugu atal bat non jende verifikatu eta aplikazioak berak ordaindutako, kolaboratutako jendeakin, azkenin verifikatuta daudena, ez da edonor, ez dugu bat erlazioak sare sozialekin. Orduan, azkenin eduguna da sustapen hori erreferenteen bitartez alditu bideo horiek gorde, eta gero nahi ditugunean horiek behiaztatu eta erreferenteen bitartez. Eta, azkenin, aplikazioen prototipoa erakutsiko dizuegu. Vale, hemen hasiko litzeke, ematen digu ongi etorri bat, eta erantzungo genitun lehen aipatu dituen bestela hainbat galdera hobeto ezautzeko gure pertsona eta datu zehatzagok emateko. Pues pixue bezala, eta gero noiz izan zan zure azkeneko zikloa, menstruaziona. Eta gero galdera batzuk jakiteko erregulauta ukitzen dezun hilekoa, zenbat kiroliten dezun asten, eta beste hainbat galdera olako. Gero dispositibo batea konektatzeko aukera eukiko do, denbora guztin datu zehatzoiek eukitzeko. Eta hemen kontue halko do sortu. Eta galdera gehiago. Eta, oain aplikazioa sartutakon lehenengo ikusiko deun pantalla hau izango da, lehen esan deun bezala hemen pentita ikusiko deu, eta pixkat laburki gure energia nola aurkitzen dan, eta gero, bera lehen eukiko deu azkena ipautako bideoietako, hauek egunen aldatzen jungo die, eta azkenen izango da, egunen interesau daiken horiek, eta ikusteko, eta gero hauek opzio eukiko deu, gordetzeko, gustatu balin bazaigu bideoa, eta beste momentu baten ikusi nahi balin badugu berriz ikusi alizateko. Gero hor albo baten eukiko genuen txata, beti pentitakin azkenen pixkat akompainauta sentitzeko momentu guztitan, eta pixkat empatizatzeko gehiago gure erabiltzaiekin. Eta, aipau horreko haukeu adibidez hemen jarri diteula sintomak, ze sintoma diteun da hola, azkenen ez daigulako bakarrik interesatzen erlojuk hartzen duen informazioa. Baita interesatzen zaigulako gure erabiltzaia nola sentitzen dan. Ze azkenen zu ez balin maztea sentitzen igual energia askokin, ez eta bere zeuki, o pixkat, triste zarelako, azkenen aplikazioak emango dizkizuna holkuk baita ezberdinek izango dielako. Ze azkenen pertsonan estado de animo eta olako gauzak interesatzen zaigulako, eta pixkat ikusteko beak ez dela bakarrik erlojuk hartzeitun metrikak. Eta hemen beste konsejo bat ikusiko genuke. Hemen baita kirola modo labur baten ze kirolin don, ze lehenago adibidez sartu genitun kiston zehaztasunek, ze ritmotan intzon daulako, baina irutzez egun oso obsesibo altzala izan eta gure korekin ez etorrela bat, orduan aldatza aukera geno. Eta hemen gero rekuperazioko atala. Hemen bideo honen bitartez azkenen ez da beste bideotatik zeba ezberdintzen dan, azkenen hemen emango digulako aholku bat rekuperatzeko. Osea, bestek die hitz egiten duela, igual zeba dan importantea deskansoa, kirolarik behaien bizitzan deskanso izeba ematen din garrantzia, eta hemen da gehiago, igual zure gorputzen ekauta sentitzen bali bada, igual ze masaje aldituzune eman, eta olako estiloko aholkuk izango lieke. Hauek, esplikau dien bezala metrikak pixkat, modu labur baten, ez da nahi ez da asko zehaztu hau da gehiago, interesatzen balin bazaio, o, kuriosidadez ikusi nahi balin bado, emateatio informazioi. Eta gero, hemen ikusi diteun bezala insigniana. Azkenen insignia hauek baita jungo die lotuta ez dira bakarrik deportekin izango, baita izango die, igual, imaginau, eman dizkizu aholku batzuk, esan dizu, ezakitzen batean deskansatzeko, azkenen deskansu hoi bete bali mazu, hau da, aplikazioak eman dizkizun aholku horiek bete bali maituzu, lortuko juzu insigniak. Bali mazoaz, laueun kirola iten tope eta ez bali maiozu aplikazio ikasoekin, obviamente ez dizu insigniaik eman behar, porque justo hoi da ez deuna nahi sustau.
Eta, bueno, pues hemen dashboarden azaltzen ziren bideoiek gordeta, gero berriz ikusi nahi bali maituzu. Eta, bueno, pues hoxe izango litzeke guzti. Bueno, eta hemen daukeu, pues, kontue editatzeko momentu guztitan, azkenen nahi deulako bere datu zehatzenak, eta baita aukera izango do, notifikazioak jasotzeko, azkenen aplikazionek bialiko ditulako notifikazioak, esaten bere energi nola aurkitzen dan, edo haber bideo hau altzaiolako interesa, eta holako notifikazioan bitartez. Bueno, eta hau izango litzeke guztie, eta eskerrik asko entzuteatik. Ez du diguzue azaldu zuen testaketa estrategia zen izan den, eta zelan egin duzuen? Ja, pixkat junga direkto aplikazio aurkeztea. Bueno, guk testaketa nola bastante pertsona ezautzen ditugun ingurun, kasu hau bizi izan duenak eta hola. Zehaztu barrauko baita gure aplikazioa ez dela amenorrea soluzionatzeko, da amenorrea ekiditeko, ez iristeko puntu hortaino, pixkat sustatzeko da, eta nola gertutik bizi izan diteun olako kasuk, gure inguruko pertsonai biali genien aplikazioko enlaze bat, audio batekin batea, pixkat esplikatzen zertan datzan, pixkat konteston jartzen, pixkat behaiek jakiteko eta ez de imprevista harrapatzeko, eta gero kuestionario bat biali genien, eta bertan jarri genizken galderak, interfaza eta ulerkorra iruditzen zitzaien, da aparte komodo sentitzen ziren aplikaziokin, faltan bota zuen igual apartadon bat ez genuna kontutan neuki, eta pixkat bi galdera estiloiek juntatzen. Eta zen nolako enbatzak izan dituzuen, eta zen nolako aldaketak egin dituzuen? Gehienak, guk azkenin diseinatu dugun aplikazio bat, haitz hurbiletik hartu digun aplikazio bat da, horregatik gehienak erantzun digute aplikazioa gustatu zaiela, ulertu dutela, iruditu zaiela haitz hurbileko aplikazio bat, eta emaitzak orokorrin izan dire honak, bino... ¿Y qué tipo de preguntas les habéis hecho? Porque hay veces que si le preguntas a una persona si prefiere comer fresas o si prefiere comer mierda, siempre te va a decir fresas. Pues, por ejemplo, a ver si les ha parecido intuitiva la aplicación, esa era una, o, por ejemplo, si cómo se han sentido al usar la aplicación, eso era de contestar. Luego, a ver, espera que no me acuerdo. Eso, si añadirían algún apartado, si han echado en falta algún apartado, ahora mismo no, de ese estilo, no sé. A mí me gustaría, si es posible, que luego me enseñaseis la interfaz en el ordenador, porque la pantalla satura un mogollón. Sí. Ya nos hemos dado cuenta. Sí. Vale, eskerrik asko.